2010ean Espainian abortuak arautzeko ondu zuten legearekin zabaldu zuten haurdunaldiak borondatez eteteko aukera. Lehen 14 asteen barruan inolako arrazoi biderik eman gabe aborta daiteke ordutik. Aurrez ezarrita zegoen legean, bortxaketen ondoriozko haurdunaldietan fetuak malformazioak zituenean edo andreen osasuna auzitan zegoenean soilik egoera horietan eten zitekeen haurdunaldia. 2010ean ezarritako aldaketaren aurka egin zuen PPek urte hartan bertan eta helegite bat jarri zuen horretarako auzitegi konstituzionalean. Gaur jakinda auzitegiak atzera bota duela helegite hori behin betiko. Desegregazioa horixe da hezkuntzan dituzten lehentasunetako bat Jokin Bildarratz Jaurlaritzako hezkuntza sailburuaren hitzetan. Ildo horretatik zenbait neurri jarri dituzte martxan 2023-2024ko ikasturteko matrikulaziorako eta behin betiko zerrendak eskuan Bildarratzek agerraldia egin zuen atzo Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean. Egindako aldaketek ekarritako emaitzak nabarmendu zituen. Zaurgarritasunaren beste elementu garrantzitsua da plazen erreserba. Diru publikoarekin finantziatutako ikastetxe guztiei plazen erreserba ofizioz ezarri zaie izen-emateko epean eskaerak jaso ondoren. Horretarako zaurgarritasun indizea sortu da eskaerak aurkezterakoan. Familia guztiek haien egoera sozioekonomikoari buruzko inkesta bat dute. Bildutako informazioarekin definitu da zaurgarritasun indizea eta zein ikasle hartuko diren zaurgarritzat eta zein ez. Era honetan, eragin eremu bakoitzerako erreferentzia maila zehaztu da ikastetxe bakoitzean ikasle zaurgarrientzat, erreserbatu beharreko plaza kopuruarekin. Esan bezala, hezkuntza sailak ofizioz zehaztu du ikastetxe bakoitzerako erreserba eta zein helburuarekin. Eragin eremu bateko ikastetxe guztiak eremu horretako zaurgarritasun indizera hurbiltzeko. Gabon, hezkuntza hizpide dugula Nafarroan, hezkuntzako sindikatuek manifestazio egingo dute hilaren 24an. Carlos Jimeno kontseilariaren dimisioa eskatu dute Lab Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek negoziazioari uko egin diola iritzita. Leire Martínez. Hezkuntzako bigarren greba ondoren, Labek, Steilasek, Comisiones Obrerasek, ELAK eta UGTek manifestazioa deitu dute maiatzaren 24ako Nafarroan. Hezkuntza sailaren blokeoaren aurka izanen da. Antza, irakasleen bigarren greba hau eta gero, bilera eskatu ziote Maria Txibite presidentari, baina oraindik ez da irakasle eta sindikatuekin bildu. Beraz, ikasleak irmo eutxiko diote manifestazioari maiatzaren 24an Iruñean. Osasun arretarako aurrez aurreko hitzordua eskatzeko aukera okertu egin da, hala uste dute 10 herritarretik 7. Are osasungintzari lotutako zenbait aldagaik okerrera egin dutela uste dute herritar gehienek. 10etik 6 uste dute lehen mailako arreta eta osasungintzako langileen kopuruak kaskartu direla eta 10etik 5ek gauza bera gertatzen dela arreta espezializatuko kontsultekin. 3 kasuetan pertzepzio hori okerragoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta hobea Lapurdin, Nafarroa, Beherean eta Zuberoan, tartean daude Nafarrak. Eta Eustatek atzo zabaldutako datuen arabera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan jaiotza gutxiago izan ziren 2022an, bataz beste ia 4,5 apaldu zen jaiotza kopurua Euskal Autonomia Erkidegoan. 13.613 haur jaio ziren aurreko urtean baino 654 gutxiago. Giro politikoa nahasia dago azken asteotan. Arkaitz Rodriguezek
Sortuko idazkari nagusia eta EH Bilduko legebiltzarkidea naiz irratian egonda eta asteburuan Arnaldo Otegik esandako hitzekin bat egin du. Maiatzaren 28an magia egingo dutela hain zuzen ere. Konbentzituta gaude baietz, ezta? Konbentzituta gaude gainera Arnaldok berak, ekitaldi horretan esan zuen bezala, 28an behekook irabaziko dugula. Herritar xumeek, herri honetako langile eta herri sektoreek, eta duela 12 urteko, gau horretan bezalaxe hori magia egingo dugula, eta 29an pozik egoteko modua, harro egoteko modua, eta are esperantzatuago egoteko modua izango dugula. Zorionekuek Nafarroa osoko ikurrekin ondu nahi dute ekainaren 10eko jaia, herrietako jai eta kultur egitasmoak egun horretan Iruñera ekartzera deitu dute eta mobilizazio bat egingo dute euskararen aldea arratsaldean. Leire Martínez. Zorionekoak ekimenak datorren ekainaren 2. larunbatean Iruñan antolatu duen jardunaldian parte hartzeko deia zabaldu du Nafarroa osora. Euskaraz blaituta bizi nahi dugu, euskarari buruz gehiegi hitz egin gabe, zorionekoak izan nahi dugu, adierazi dute komunikabideen aintzinean. Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren gibeletik, euskara historia luzea duen hizkuntza demostratu eta aldarrikatzeaz gain, etorkizun oparoa edukiko duena izango dela. Beraz, ekainaren 12an ospakizun eta aldarrikapen eguna. Goizetik hasita eta arratsaldeko 5 herrietan manifestazioa Antoñuti parketik. Eta kiroletan udalak eta Nafarroako gobernua karrera ofiziala egin diete Osasunako jokalariei. Leire Martínez. Osasunako jokalari eta zaletuak bestondoarekin daude oraindik. Kopako partiduan Real Madrilen kontrako porrotak ezie ospakizuna galarazi eta jokalari eta teknikoei harrera egin diete, harrera instituzionala eta zaleena atzo arratsaldean udaletxean eta Nafarroako jauregian. Inoiz baino gehiago Osasuna fenomenoa gorritz bestitu ditu iruindar eta naparrak. Ni un aficionado de Osasuna abandonó la cancha. Todos se quedaron para recordar a los jugadores su enorme esfuerzo, para darle las gracias por habernos hecho soñar. Es la primera vez en una final he visto más a la afición del subcampeón que a la del propio campeón. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Ikastetxeetan segregazioarekin bukatzea da hezkuntza sailaren lehentasunetako bat eta ildo horretan zenbait neurri jarri dituzte martxan hurrengo ikasturteko matrikulazioari begira. Behin betiko zerrendak eskuan eskolen erdiak dagokien zaurgarritasun indizera hurbildu direla azpimarratu du hezkuntza sailburuak. Hezkuntza sailak ofizioz zehaztu du ikastetxe bakoitzerako erreserba. Erronka sozial bat dugu aurretik eta hezkuntza ere inplikatu egin behar da. Diru publikoz ordaindutako ikastetxe guztiek batera lan egin behar dute.
gizarte kohesionatuago baten alde, ikasle guztiek aukera berdinak dituzten hezkuntza sistema baten alde. Beraz, denbora eta egonkortasuna behar dira, eta aldi berean, hurrengo aldaketetara egokitzeko malgutasuna eta gaitasuna. Bigarren grebaren ondoren LABek, Steilasek, Comisiones Obrerasek, ELAK eta UGTek manifestaziora deitu dute maiatzaren 24ko hezkuntza sailaren blokeoaren aurka eta datorren ikasturtean proposatutako hobekuntzak ezar daitezen. Horien artean, ratioen jaitsiera, plantillen egonkortasuna, gainzama murriztea eta erosahalmena berreskuratzea daude. Lortzen ari gara, gora irakaskuntza borrokan! Irakaskuntza borrokan! Karrera profesionala aitortu behar diegu langile guztiei, eta ratioak hobetu behar ditugu hemen, Nafarroan. Laburbilduz, mobilizazio honekin eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntza lege proiektuaren balorazioa egin du ikastolen elkarteak oraindik aldaketak egin behar direla diote eta ziurtatu dute jarrera eraikitzailearekin jarraituko dutela, baina adostasunak ezinbestekoak direla hezkuntza sistema berri baterantz egiteko. Printzipioz, behin baino gehiagotan ezan dugu moduan, planarekin ados gaude, kontua da, eta aurreko astean biogoko ikastola guztiekin bilduta egon eta gero, guretzat ezinbestekoa da ikastetxe batetik bestera egongo den fluxua orekatua izatea, eta hainbat ikastoletan ikusten ari garena da fluxu hori desorekatuta dagoela. Grebekin jarraiki, Gorabide, Kaspazek, Madres Mercedariasek eta Gaude Aniztasun funtzionaleko sektoreko langileek bieguneko greba bateratua egin dute eta gurekin izan dugu gaurkoan Begoñe Markina, Gorabideko langilea. Azaldu du, erantzuna primerakoa izaten ari dela eta atzo eta gaur egin dituzten ekintzetara jende ugari hurbildu dela. Hoiz eskatzen dugu, KPIa batez be, eta berreskuratzie, gaur egun berreskuratzie galdutako erosteko ahalmena, gero beste goza batzupe bai badaude, adibidez, konziliatzeko neurri batzuk eta kontratu duinak eskatzen dugu, kontratu barri duinak. Eta Lasarteko Mitxelineko sindikatuek ekainaren 5ean eta 19ean, uztailaren 10ean eta 11ean egingo dituzte grebak. Sindikatu guztiek plataforma bat osatu dute negoziazio mahaian. Ostegunean izango dute hurrengo bilera. LAF, Comisiones Obreras, UGT, ELA eta CSI sindikatuetako ordezkariek osatzen dute batzordea.
Gai zaldatuta herritarrak kritiko dira administrazioek osasungintza publikoari eskainitako arretaren eta baliabideen arira. Ia erdiek uste dute jartzen dituzten baliabideak eskasak edo oso eskasak direla eta 3tik batek uste du baliabide hoiek erdipurdikoak direla. Soilik 10tik batek uste du baliabide asko jartzen direla osasungintza publikorako. Osasungintzari dagokionean, herritarrei galdetu zaie ea osasungintza publikoaren edo pribatuaren alde dauden, eta herritarren gehiengoak osasungintza publikoaren aldeko jarrera erakutsi du, eta etorkizun batean osasungintza erabat publikoa edo gaur baino pisu handiagoa izatea nahiko luke. Aurreko neurketetan bezala, baiezko edo erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera kontrakoaren hirukoitza da. Espainiatik eta Frantziatik independizatzearen inguruan galdetu dugunean, neurketa honetan aurrekoetan bezala, kontrakotasuna izan da proportzio altuena izan duena, 42%. Dena dela, galderaren aurrean erantzun ez duen jendeak, inoiz baino altuagoa izan da, aurreko neurketetan baino. Eta Eustatek atzo zabaldutako datuen arabera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan jaiotza gutxiago izan ziren 2022an, bataz beste iaz 4,5 apaldu zen jaiotza kopurua Euskal Autonomia Erkidegoan. 1313 haur jaio ziren, aurreko urtean baino 644 gutxiago. Eta Gasteizko gaueko aisialdirako zenbait espaziok indarkeria matxistaren aurkako prestakuntza jasoko dute. Lokaletan gerta daiteken indarkeria matxistak identifikatzeko eta antzemateko oinarrizko prestakuntza lantegiak antolatu dituzte. Gaueko aisialdiko hainbat profesionalek jasoko dute prestakuntza. Eta erabatik mugitu gabe saskibaloi entrenatzaile batek adingabe bati ustez egindako sexu erasoa ikertzen ari dira Gasteizko epaitegiak. Arabako Saskibaloi Federazioak ohar ofizial baten bidez gertatutakoaren berri eman zuen eta salatutako entrenatzailea kargugabetu dute. Arabako Saskibaloi Federazioak jakinarazi du erakundearen parte den entrenatzaile bat ikertupean dagoela ustezko sexu eraso batengatik. Federazioak adierazi duen informazioaren arabera, adingabe batek ertzaintzaren aurrean salaketa jarri du entrenatzaile baten aurka, 2021-2022 denboraldian egindako sexu erasoa egotzita.
Biktimak junior kategorian jokatzen zuen, Toju saskibaloi taldean Araban oso ezaguna den taldean hain zuzen ere. Biktima adingabea zen ustezko sexu erasoa gertatu zenean. Momentuan etzen ausartu salaketa jartzera. Orain ertzaintzaren aurrean salaketa jartzea erabaki du eta Gasteizko epaitegiak ikertzen ari dira gertatutakoa. Bestalde Arabako Saskibaloi Federazioak entrenatzaileak kargu gabetu du. Saskibaloi arbitroa zen eta hortik ere kargu gabetu du. Federazioak oharra publikoa egin ostean, Saski Baskonia azaldu da. Baskoniak azaldu duenez taldearen arrobiaren parte zen eta bere lizentzia suspenditu du. Toju taldeak bestalde ohar ofizial bat argitaratu du gertatutakoa gaitzesten eta biktimari taldearen babesa eskaintzen. Eta gizarte arloko beste gai batzuei helduta, Martxoak 3ko memoriala jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko tramitea onartu da Gasteizen. Tramitea beharrezkoa zen lursailaren egoera erregularizatzeko eta azken gobernu kontseiluan udalak onartu egin du. Gasteizko udalak Martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Hau da, Fermin Lazu, Nafarroako erregina, Legutiano Atea, Carlos Lehenengo Emperadore plaza, Martin Salinas plaza eta erregina katoliko kaleen arteko etzadian dauden lursailen partzelazio proiektuaren hasierako onarpenari argi berdea eman dio. Tramitea ezinbestekoa zen lursailaren hirigintza egoera erregularizatzeko. Izan ere, lursail horretan Azizko San Francisco Eliza kokatuta dago, hotz Martxoak 3 memoriala ezarriko den lekua. Partzelazio proiektuak aurre ikusten dituen lursail berezietan, Elizaz gain, hainbat higiezin daude, hala nola Koldo Mitzelena, Odonda Praiz eta Iparralde gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martxoak 3ko memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da. Momentuz ez dago data zehatzik, baina lakuak azken hilabeteotan iragarri zuen aurre ikusten zuela 2026rako irekitzea. Hala ere oraindik asko dago egiteke, besteak beste memoriala kudeatuko duen fundazioa edota patronatua ez da sortu. Bertan erakundeen Martxoak 3 elkartearen eta memoriagararen ordezkariak izango dira. Tramite hori erakundeen sinaduraren zain dago. Gerra zibileko hobi komun bat izan daitekeen hilobi bat aurkitu dute Zornotzako hilerrian. Zenbait pertsonaren ezurrak aurkitu dituzte Zornotzan. Ostiralean egindako zundaketa bati esker. Gogora institutuak Arantzadi Zientzia Elkartearekin duen Gerra zibileko desagertuak bilatzeko programaren parte da. Eta bestalde Gasteizera bueltan beste parke eoliko bat eraikitzeko baimena eskatu dute Araban. Euskal Haizie enpresak egin du eskaera Añanan eta Herriberagoitian eraikitzeko Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak argitaratu duenez. Bertan jasota dagoenez enpresak eskatuak ditu Kanto Blanco parke eolikoa izeneko proiekturako administrazio baimena eta ingurumen eraginari buruzko azterketa. 8 haize errota ezarri nahi dituzte Añanan eta Herriberagoitian 6,2 megawatt orduko potentziarekin.
Eta hondakinei dagokionez Zubietako erraustegia berriro ere martxan da. 3 aste baino gehiago hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe egon da matxura baten ondorio. Zeko hondakinen webgunean ikusi daiteke Zubietako erraustegia berriro elektrizitatea eta emisioak sortzen hasi dela. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik egonda 3 astez, baina dagoeneko konpondu dute eta berriro ere martxan da. Eguneroek hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta hori balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 ordura ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 3 astetatik balorizazio energetikoa 0 izan da, eta ez da emisiorik sortu, baina maiatzaren 7tik abian da berriro ere. Astearte honetan, astelaneko datuak argitaratu dituzte. Bertan ikus dezakegu 374,78 tona hondakin pretratatu zirela astelenean, eta hondakin horrekin 305,69ko balorizazio energetikoa sortu dutela. Erraustegiak 3 urte beteko ditu datorren abenduan, eta proiektuarekin hasi zirenetik ez da matxura izan duen lehenengo aldia. Beste hainbat akats ere izan dira bertan. Besteak beste Labe galdaretan 2 errausketa lineatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko gora berekin. Bestalde gogoratu behar da Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 altz genditu zuela, hala ikertu zuen Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatu zuen. Txosten zientifiko horren arabera 2020 eta 2021 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten zien erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Testu inguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitu egin delakoan. Xanti Ugarte Gipuzkoako senideak plataformako kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Pasaden astean, Gipuzkoako Foru Aldundirako hautagai guztiekin antolatutako zaintza demokratizatu inguru maila izan du hizpide lehenengo. Ugartek azpimarratu du, ariketa demokratiko garrantzitsua izan zela alderdi politiko guztietako ordezkariak parez pare jarri zirelako. Interesgarria izan zen, zeatik, hausen nahi gendun ez, hasi, zeatik orokorrean ikuste genduna zan gaiak ez dula ertetzen, hor dago, bai, potoloa, baina beti lehentasunak bestea dira ez. Eta, hau egin gendun, eta ondo, geho mainguru beak 5 izan da ez du asko maten, baina pare bat gauz ikusi genitun ez. Bat, ariketa demokratiko interesgarria dela danak plano berdinean jartzea, bestela izatea, boterea daukanak, eta gintzen dunak eta bestea kontra eta orduan debatea, baina hor egontzen, ez? Eta bigarrena, danak daudela ados zaintza maila igo egin behar dela. Ez dagoela ondo, arazo asko daudela eta igo egin behar dela. Horreaino ados dauden. Momentu enten frente guztiak zabali daude. Zaintza bueltan, publiko-pribatuena, lan baldintzak, erabiltzaileen eskubideak, osasun sistemarekin harremanak, parte hartzea, kopagoa, dena da zabalik, ez? Orduan, bat hori ez da, frente guztia zabali daudela, baina nondik eta nola hasi, honei heltzen, ez dago inungo adostasunik, eta gehi esaten dugu proposamenik ere ez, nondik hasi. Den aldatu eraldima da, nondik hasi. Hori horrela dio zaintzaren gaia azaleratu egin behar dela eta gizarte mailako eztabaida bati ekin behar zaiola eta azpimarratu du dramatikotzat jo duela etxeetan gertatzen ari dena eta salatu du ukatu egiten dietela diputazioetako edo jaurlaritzako mailetan ere parte hartzea. Frente esaten dizuk, orokorrean dirua. Hori espada beste plano bateagoaz. Bikoiztuen berko dira. Oain daun kalitate eskasa mantentzeko nola geota sar gehiago izango gehan, hortako bakarrik ere dio gehiago berda. Orduan, salto handio ma berda.
horrek eskatzen du adostasun handi bat. Eta momentu honetan, daun sistema ez dago, sostengatuta dago agintzen dutenan eskutik. Baina ideologikoki biak ere ez, batek. Eta orduan, gutxiengo batek agintzen du. Gutxi horrengo horrek, legebiltzarren ez du gehiengorik. Orduan, gu ikusten duguna hau azaleratu inberdala, eta orain dauden gobernoko paktutik atera inberdala, partidutako joko batea, eta gizartean hasi berdula beste debate maila bat. Guk ikusten dugu egoitzetako hori COVID-ak asko azaleratu du, jendeak ikusi du, COVID-a pasada, eta onja badi joizetzen ez, baina dramatikoa da etxetan gertatzen ari dena. Jende gehiena etxetan dago, eta hori badirudi, izaten dago, kultura baten bukaera dela, emakumea lankarga hori hor dagola, hori dana bai, baina besteoketan aurretu, hemen inok ez du esaten zer hori nola eman berdan. Eta entzuten diran gauzak, hori bai, lurralde bakoitzean diferenteak, hori beti, eta aintzen diran gauzak, ez dizu, ez da imaginatzen zer nola nahi dan egitea, ez? Orduan, hori etxean hobe, egoitzan ez, baina etxean, orain arte izan da mesela, emakumeak edo zaintzaileak antxe bakarrikan inungo apoiorik gabe eta laguntza txiki-txikiakin, ez da? Hori ez da ikutzen. Eta asunta dago, beltza benetan. Gai zaldatuta berriz ere efizientzia energetikoari buruzkoa izango da gaurko geltokia saioa, ikus dezagun aurrerapen bat. Efizientzia energetikoa eukiko dugu hizpide, bereziki etxe bizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxe bizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu. Eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Islanat da duela 15-16 urte eduki genuen amets bat, eta nahi genuen enpresa bat sortu, edukitzea hanka sozial bat, inguru giroarekin ere errespeto zuena, eta orduan idei hona iruditu zitzaigun isolamendua fabrikatzea saltzen ez diren egunkariekin, langileen eskubideak errespetatzen direnak, ekologiarekin ez dugu kontaminatzen, aurrezten dugu energia. 2.500 metro karratu ditugu lokalak, eta daude zatitutak, leku batean daude bulegoak, beste leku batean hemen bertan egiten dugu formakuntza instaladoreak formatzeko, beste aldean daukagu makinean fabrikatzen dugun isolamendua. Egunkariak azkenean papera etortzen da zuhaitzetatik. Beraz badauka komponente bat dena naturala dena, eta gainera erabiltzen ditugu saltzen ez diren egunkariak, gaizki fabrikatutak dauden egunkariak, orduan egiten duguna da residuo bat edo birziklatu bihurtzen isolamendua. Orduan prozesua oso energi gutxi kontsumitzen dut, eta azkenean da egunkaria desfibratzea molino batekin. Beraz, produktu osoa ekologikoa da, eta gainera ekonomia zirkularrean sartuta. Egiten dira zulotxo batzuk hormetan, eta makina hauen bitartez eta haizearekin
egiten da zelulosa insuflatu. Baditu ezaugarri batzuk oso bereziak, ez? Bat da desfase termikoa deitzen dena. Da isolamendua gehien mantentzen duen temperatura etxearen barruan. Udan adibidez, teilatu bat isolatzen baldin badugu zelulosarekin, mantentzen du temperatura 12 ordu beroa sartu gabe, eta karo neguan kontrakoa, ez? Eta gero transpirablea da, ez ditu kondensazioak sortzen, eta, bueno, horiek batez ere dira ezaugarririk nagusienak, ez? Gu egiten duguna da fabrikatu isolamendua, baina isolamendu mota hau aplikatzeko behar dira halako makinak. Orduan, halako makinak ikasi behar da nola funtzionatzen duten, gero etxeetan nola aplikatu behar den ere bai, eta orduan daukagu instituto bat, hemen erakusten diogu, formakuntza ematen dugu ikasi nahi duen jendeari, enpresei, instaladore moduan formatzeko. Eta laugarren urtez jarraian zurrumurruen aurkako maiatza ospatuko da Gasteizen. Udal kanpaina itzuliko da eta horren helburua da hiriko bizikidetzan eta aniztasunean herritarrek parte hartzea. Maiatzean zehar 5 jarduera antolatu dituzte. Eta Gasteiztik mugitu gabe, LGTBI fobiaren aurkako hilabetea ospatuko da. Hori dela eta maiatza osoan zehar, aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira. Niko Vázquez artistak 80ko hamarkadako Bilbo hiria birsortu du adimen artifizialaren bidez. Make Bilbo Grey Again izenpean, Bilboko iraganeko atmosfera grisa eta postindustriala erakusten du.
Bestetik, lehenengo Eluiar zientzia azoka Steam Gipuzkoa ospatu da Tolosan. Eluiarrek eta Kutxa Fundazioak antolatuta Gipuzkoako 10 ikastetxetako 100 gaztek. Ikasturtean zehar landutako 23 proiektu ikusgai izan dira Tolosan. Eta Euskara Nafar guzti ona leloa zabalduko du Zorionekuak ekimenak ekainaren 10ean Iruñean. Euskara Nafar guztien ondarea dela nabarmendu nahi dutela adierazi dute Gaztelu plazan egindako prentzaurrekoan. Irulegiko eskuaren aurkikuntza eta gero Euskara historia luzea duen hizkuntza aldarrikatzeaz gain, etorkizun oparoa edukiko duena ere badela 4 haizetara zabalduko dute. Duela gutxi, joan dena astean, aurkeztu genuen kanta, esku bat. Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10eko mobilizaziorako. Hori izanen da egun nagusia, egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da, eta gonbidatu nahi du jende guztia. Bai norbanakoak, noski, familiak, eta agente, bai kulturalak, bai politikoak, bai mota guzietakoak, gurekin egon daitezen jai egun horretan. Aldarrikatu nahi dugulako, euskera gurea dela, hemengoa dela, betidanik izan dela gurea eta hemengoa, eta izugarrizko etorkizuna duen hizkuntza dela. Beraz, Zorionekuak gu guziok. Raúl López diseinatzaile bizkaitarrak irabazi du San Ferminetako kartel lehiaketa une bat izeneko lanarekin. Entzierroaren irudi bat erakusten du kartelak, hala jaien zati txiki bat islatu nahi izan du egileak. Eusko Zenoa plataforma aurkeztu dute gaurkoan, aro berrirako ikuspegiak leloarekin. Etorkizuneko agertoki Euskaldunen hausnarketa eta sorkuntza kolektiborako plataforma irekia da. Kultura zientzera datozen plataforma independientea da, eta Euskal Nortasunen adierazpen libreak azaleratzea du helburu. Nire aportazioa mundu guzti pentsatzen zuen plater edo menu edo horrelako zerbait izango zela eta proposamena oso bestelako izan zen. Argazki edo maioste mailinguru bat proposatu nun. Gure herri nola izan dalako ez, momentu handi gehienak alda gauzatu dialako. Eta hoxe izan da nire aportazioa, mailinguru bat proposatzea eta gauzatzea. Formato berri bat izango da, ni margolarian az, body paintinga bai egiten dut.
eta formatu horretatik oin esperimentatzen dabil bideo formatua, ez? Eta kasu honetan, bide lagun eukingo dut dantzaria da emakume bizkaitar bat, Janire Etxabe. Gaurkoan Euskozenoa proiektuaren aurkezpena egin dute eta horren inguruan gehiago jakiteko Ana Gazpiodoteko diseinatzaile estrategikoa daukagu pantailaren bestaldean. Gabon. Gabon. Lehenik eta behin zer da Euskozenoa? Euskozenoa kultura astintzera datorren plataforma independientea da, eta gure helburua euskal nortasunen adierazpen libreak azaleratzea da. Euskozenoa gizarteratzeko ere hainbat artefaktu edo zuek horrela deitzen dituzue, erabiltzen dituzue. Zeintzuk dira hoiek edo zer dira zehazki? Bai, orain arte hainbat artefaktu edo gizartefaktu erabili ditugu. Alde batetik hitzak izendatutako artefaktu bat, hau da, egunerokoan sortzen diren errealitate berriekin bat etorriz, hizkuntzaren bilakaera islatu nahi duen bilduma berria. Baina gero, gure Instagramean ikusitzakezue zein hitz desagertarazi eta zein sartzea proposatu dugun. Gero beste batetik munduratzeak egiten ditugu, hau da, euskal nortasunen inguruko hausnarketa kolektiboak non lanabes nagusia entzute aktiboa dugun. Orain arte bi munduratze burutu ditugu, bata oinarri, adin eta esperientzian hitzeko euskal herriko pertsonekin, eta bestea euskal diasporako hainbat pertsonekin. Jada, hau izan da Javi Riberorekin egin dugun proiektuaren abia puntu, ez? Eta azkenik gorpusteak deitzen diogun tangibilizazioak ere egiten ditugu, hau da euskal kulturaren protagonista berriak irudikatzeko interpretazio sortzaileak. Munduratzeetan, esan dudan moduan, azareratutako gogoetak izan daiteke hauen abia puntu edo ez. Eta kasu honetan, bi gorpuste jarri ditugu martxan, bata Eltzibo Peludorekin, artista bisuala eta, beraiei etorkizun distopiko bat irudikatzeko erronka jarri genien, eta bestea Javi Riberorekin, Ama Tolosako sukaldaria eta Momento Estudiorekin, euskal mai inguru alternatibo bat irudikatu nahian. Esan duzu, Ana, hitzak sortu dituzuela, zeintzuk dira horien adibide batzuk? Adibidez, gure Instagramean ikusitzakezu esan duen moduan, eta ema galdu proposatzen dugu desagertaraztea, emakume galduak existitzen ez direlako, jaunta jabe, adibidez, edo amazulo, gure Instagramean esaten dugun moduan, atxikimendua osasuna delako, ez? Eta gero, hitzak nola lesbiama, adibidez, edo insalabedi, gehi alabedi, gogo edo desira batekiko adostasuna konfirmatzeko. Hau dira, adibide batzuk. Esan duzu ere Javi Ribero, Tolosako Ama jatetxeko sukaldariak proposatutako ez, gorpuztearekin batera aurkeztu duzuela gaurkoan plataforma, eta horrez gain ere hainbat arlotako pertsonak ari dira parte hartzen, ez da? Bai, hala da, gaurkoan, Javi Riberorekin egin dugune gorpuztea edo tangibilizazioa aurkeztu dugu, eta bai beste disiplinetako pertsonak ere etorri dira badala bera, beraien proiektuak ere aurkezteko, etorkizunean egingo ditugunak, eta egia zan, zergatik egiten ditugu dana hau, euskaldunok etorkizunean lekua dugula uste dugulako, baina kolektiboki nolakoa den irudikatu nahi dugulako, ez? Izan ere, euskaldun gisa identifikatzen gaituen horretan, pentsatzen dugunean, berehala datorkigu elementu edo erreferentzia berdinak. Eta nolabait uste dugu behar dugula imaginario bat, euskalduntasunetik, baina etorkizun posibleak irudikatu nahian. Erakargarria dena, eta indarra eta autoestima ematen diguna komunitate bezala. Gaurkoan esan dugu, ez da, plataforma aurkeztu duzuela, mendik aurrera nolako ekintzak egingo dituzue? Adibidez, larun bat honetan, munduratze berri bat egingo dugu etorkinekin, badalab eta zoz arrazakeria bideratuta, eta hau izango da, esan dudan moduan, larun bat honetan, eta gero, etorkizunean, Deiabu konpainia antzerki bat egitea, espero dugu, hau dana
gorpusteko, ez? Guk esaten dugun moduan. Eta bebai etorkizunari begira, beste munduratze eta gorpusteak ere egingo ditugu, eta gaur bertan Amaia Lejarreta egonda pizkat beraien proiektua aurkezten, bera margolaria eta makillatzailea da, eta Janire Etxaberekin, dantza vertikala egiten duena, gorpuste bat egingo dute gutxi gora bera uda ostean. Bebai, beste gorpuste bat daukagu martxan Aritz dela erarekin, moda diseinatzailea, eta, oraindik lan egiten ari gara berarekin, forma pixka bat ematen, eta baina esan dudan moduan gu besterik ez espazioa eta erramientak ematen ditugu, beraiek artistak beraien disiplinetatik pixka bat libreki interpretazio horiek emateko eta gizarteari azaleratzeko. Ana, oso adi egongo gara ekintza horietara, sare sozialak ere eta webgunea ikusiko ditugu, eta mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei. Aio. Maiatzaren batean 40 urte igaro ziren Atletikeko jokalariek ligako 7. titulua lortu zutenetik. Hortik 3 egunera maiatzaren 4an, 33. jardunaldiaren neurketa hasi aurretik, zaleen txaloak jaso dituzte. 1982-83an Atletikek 7. aldiz irabazi zuen liga, eta 84an ere izan zen txapeldun. Esan bezala, liga irabazi zuten Atletikeko jokalariek, eta omenaldia jaso dute maiatzaren 4an San Mamesen Atletik Betis partida hasi aurretik. Horren inguruan hitz egiteko, Jose Mari Núñez Atletikeko jokalari ohia daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo? Kaixo, zundeon. Nola bizi izan zenuten, Jose Mari, 83ko garaipen egun hori? Nola gogoratzen duzuzuk? Horrentxe ikusita, eta bizita desberdina da. Garai horretan, egon ginen, bizitza bat, jende guztia kalean eta txaloka, eta orduan izan zen oso ondia, baina bizitza hori ikusten dugu orain asko hobeto eta lasaiago. Oso polita eta ikustea jende guztia kalean eta posigan dan egun. Maiatzaren batean 40. urteurrena izan zen, eta pasaden astean ere maiatzaren 4an omenaldia jaso zenuten San Mamesen. Zer egin zenuten, nola bizi izan zenuen egun hori? Bizi ginen oso ondo, zeren elkartu ginen jokalari guztia, teknikoak eta bere familiek faltatzen ziena oezirena etorri, eta baita ere saltu ginen Atletiren presidentea eta direktibari. Oso ondo egon ginen, bildu ginean San Mamesen, eta posi. Zer azpimarratuko zenuk egun horretaz? Nola? Ez dut entzuten. Zer azpimarratuko zenuk, zein ekintza edo zer da zuk gehien azpimarratuko zenukeena? Bueno, nire guztientzat eta bizitza zen irabazi eta gero aizken partidua izan zen Las Palmasen, izan zen bueltatu etxera, bueltatu Bilbora, eta ikusi nola bizitzen zen jendea etxean, kanpoan eta toki guztietan. Orduan bizitza hori ja ikustea hain pozik eta ikustea hain ondo jendeari guretzat izan zen gehiena. Eta nola ikusten duzu Atletik taldea, Jose Mari? Uste duzu duela 40 urte izan zenuten moduko garaipena gertu dagoela? Bueno, horrentxe bertan, Atleti da talde bat dagoela egiten. Dago baten bat veteranoa, baina gehiena dira gazteak. Ni uste dut, aukera eduki dut orain arte, ez dute asmatu, egia esan, momentu hontan zaila da eta gainera finala jolaztu dutena izan dira beste taldeen garai hobena. Orduan, suerte dut eukizta batera, baina aukera eukiko dute eta ni uste dut ezagutuko dula irabaztea eta behar dugu gainea.
Ikusiko dugu ea laster edo gertu dagoen garaipen hori. Mila esker Jose Mari gurekin egoteagatik gaurkoan. Eskerrik asko. Eta mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean 500 korrikalari lehiatuko dira. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Igandean lehiatuko dira 500 korrikalari. Mundu osoko profesionalek egin nahi duten noizbait Zegama izkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortxal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortxal zenbait marka eta korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da boluntarioen lana. Korrikalariak bezain beste voluntario aritzen dira lanean. Zegama izkorriko 3 egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larunbateko dortxal banaketan eta igandeko junior trailean eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendireura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna, pilatzen den zale uholdeagatik eta aurtengoa ere halaxe espero da. Korrikalariei dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Aurten ez dira iazko 2 garei nagusiak izango, Ezkilean Jornet ez da Nienke Brinkman ere. Biek orain arteko errekorrak hautsi zituzten 2022an. Edo nola ere zeresan emango dutenak ere izango dira asteburua Zegaman. Denen ahotan dauden Manu Merillas, Remi Bonet edota Jonathan Albon gizonezkoei dagokienez. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira. Eliane de Bersdal Norvegiarra 2019ko irabazlea eta Oiana Kortazar elgetarra. Kortazarrek 2011an eta 2012an irabazi zuen Zegama izkorri. Oraindik ordea ez dago ezer itxita, igandeko lehian ikusiko da 2023ko aizkoran nork jasoko duen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Bulego taldearen Irulegiko esku abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Irulegiko esku atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra.